comienzo el partido de Share entre las selecciones de Argentina y Francia. Honako jokalari hauek hartuko dute parte. Tomarán parte los siguientes jugadores. Por Argentina, Frigerio y Bizócero. Por Francia, Lasarte y Garbizu. Epailea, Carli. Atención, se comunica que al término de los partidos de esta punta de hoy, día 17, se celebrará un partido de exhibición entre jugadores de la Federación Navarra de Pelota. Talde bakoitza ordezkatuko dituen gizonak zeintzu izango diren. Argentinatik aurrelari Eduardo Frigerio, Buenos Airesen jaioa. 27 urte, metro bat eta 74 zentimetro eta 75 kilo. Eta honekin bikotea osatuko duena, Ricardo Bizócero izango da, 27 urte, metro bat eta 82 zentimetro eta 80 kilo. Frantziatik berriz arituko direnak, Patrick Lasarte, Baionarra 28 urte ditu, metro bat eta 77 zentimetro eta 71 kilo, eta honekin bikotea osatuko duena, Michel Garbizu baita ere Baionarra 31 urte, metro bat eta 75 zentimetro eta 77 kilo. Esan bezala, munduko sare modalitate honetan potentzia handien diren bi herrialdek jokatuko dute sare modalitate honetako partidua. Partidua 55 tantotara izango da, pelotariek aurkezpen ofiziala egina dute, eta orain pelota probatzen ikusten ditugu hemen Maitenako trinketean. Argentinarrak gorriz joango dira eta frantziarrak zuriz. Pelotari hauei buruzko xehetasun gehiago eman asmoz, gogoratu Argentinako atzelaria, Ricardo Bizócero, palmares handia egin duen gizona dugula. Hainbat eta hainbat urrezko domina beregan dituen gizona. Eta orantxe, hasi da partidua. Lehen tantua Frantziako selekzioarentzat. Sare modalitate honetan gogoratu sakea ezkerretik eskuinera egin behar dela, eta baldin eta pelota boterik egin gabe sarera sartzen bada, txarra izango da. Sake egin da sartzen bada berez, ona. Bigarren tantoa Frantziarentzat, oraingo hau sakez lortutakoa. Patrick Lasarte dugu sake gilea. Beraz, 2 eta huts markagailuan. Hutsa Ricardo Bizócero, 3 eta huts Frantziako selekzioarentzat. Lehen tantoak Frantziarentzat, berriro Patrick Lasarte. Oraingoan ondo Bizócero. Hutsa berriro Argentinako atzelariak 4 eta huts.
Berriro Patrik Lasarte izango da. Sakea egingo duena. Bizozero. Oraingoan Garbizu Frailean asmatu du. Eta tanto. Bost eta huts. Azer nolako hasiera eman dioten partiduari Frantziako ordezkariek, baionarrek. Patrik Lasarte berriro izango dugu. Hemen duzue hor ikusi dugu Bizozeroren aurrelaria, Frigerio. Erregotea Bizozero. Garbizu berriro Frailean asmatu du. Iritsi eginda Frigerio. Bizozero. Garbizu, berriro Bizozero. Frailean oso ondo asmatu du. Hor zegoen ordea Lasarte. Eta lehen tantua Argentinako selekzioarentzat. 1-5. Frigerio izango da, sake egingo duena. Pelota probatzen. Eduardo Frigerio, Buenos Airesen jaioa dugu. Eta honek ere garaipen batzu baditu sare modalitate honetan. Iazko azken mundialean, Mexikon egin zen azken mundialean, zilarrezko domina irabazi zuen. Bizozero. Garbizu. Errebotean Bizozero. Oraingoan Lasarte. Eta tanto. Ez du harrapatzerik izan Ricardo Bizozero. 6. tantua iparraldekoentzat. Hor duzue jokaldia berriro. Eta berriro sakea Patrik Lasartek. Ondo moztu du Lasartek. Ahora. Bizozero. Garbizu. Berriro Bizozero. Frailearen bila eta oraingoan huts. Frantziarren atzelaria. Michel Garbizu. 2-6. Hor dituzue Frantziako ordezkariak. Eta Frigerio sakean. Pelota teiatutik bueltan. Txapara. Garbizu bidali duen pelota zuzenean txapara. 3-6. Badirudi Argentinarrak jokoan sartzen hasi direla. Eta pentsatzen dugu partidu polit bat ikusteko aukera izango dugula gaurko hau. Oraingoan pelotak Lasartegan jodu, tanto berri bat Argentinarrentzat, 4. eta Frigerio berriro sakean. Zaten genuen bezala, finale aurreratu bat izan daiteke Argentina eta Frantziaren arteko partidua. Hutsa Ricardo Bizozerok, 7-4 markagailuan. Azken 3 tantoak jarraian egin dituzte Argentinarrak, baina oraingoan txanda Frantziarentzat izan da. Lasarte. Bizozero berriro. Eta huts Michel Garbizu. Ez du pelota harrapatu, 5-7, partidua 45 tantutara. Eta berriro Frigerio sakean.
Argentinaren hor duzu, Garbizu nola bueltatu duen, eta Frigerioren utxa. Hemen duzu, Eduardo Frigerio, 27 urtetako gizona. Lasarte, Frigerio, Aires Garbizu, berriro Garbizu, Frigerio, Garbizu, bigarren utxa jarraian Eduardo Frigerio egindako 6 eta 8 eta Lasarte sakean. Bizozero, Lasarte oraingoan ez du errebotea jasotzeko aukerarik izan Bizozero. 10 eta 5 eta Lasarte berriro sakean. Garbizuren utxa, behera joan zaio pelota. Bai Patrick Lasarte eta Michel Garbizu biek ere lehen munduko txapelketa dute. Hemen Gasteizen jokatzen ari den hau da jokatzen duten lehen munduko txapelketa. Tantu berria Argentinarentzat, sakez lortu du Eduardo Frigeriok eta berriro bera sakera. Bizozero errebotean, ez. Oso errebote zaila zen denaren bueltatzea lortu du, baina txapara joan da. 11 eta 7. Oraingoz aurretik jarraitzen dute Frantziako ordezkariek. Eta Patrick Lasarte berriro prest. Pelota ez da ona izan. Frantziarentzat tantu berri bat, 12. tantua. Eta badoa, Patrick Lasarte. Bizozero bueltatu da, baina ez da pelota iritsi, beraz, 13 eta 7 eta Patrick Lasartek oraingoz 3 tantu daramatza sakez. Frigerio aldiz bat lortu du, 7 eta 10 markagailua jarri duen. Patrick Lasarte. Garbizu. Bizozero kutsa handia ez du pelota harrapatu ere egin. 14 eta 7 gauzak oraingoz behintzat gaizki xamar Argentinarrentzat. Patrick Lasarte. Eta zer nolako hutsa oraingoan Garbizuk egin duen hau. Zortzi eta 14. Bizozero fraian asmatu du. Eta tantu
arrentzat. Pelota sarera sartu da. 9 eta 14. Xakez tantu berri bat, 10. 10 eta 14, badirudi Argentinarrak erreakzionatzen hasi direla. Oraingoz Frantziarrak aurretik. Garbizu, hor duzu irudietan, ikus dezagun berriro azken tanto hau. Hor Bizozero, eta Garbizu ez du asmatu. 11 eta 14, eta Argentinarrentzat, sake. Oraingoan ez du harrapatzelik izan Frigerio. Pelota oso azkar sartu da ezkerrean dagoen sare inguru horretara. 15 eta 11. Eta txanda Frantziako patruik eta sartzerentzat. Badirudi pelota aldatu egingo dutela hauek. Horretan ikusten ditugu behintzat, pelotak probatzen. Eta gogoratu, partidu hasi denetik, Frantziarrak ditugula aurretik markagailuan. 15 eta 11. Lasarte prest. Frigerio moztu du, Barriro Lasarte. Frigerio Lasarte. Oraingoan Bizozero, baina gaizki. Bizozero ez du pelota jasotzerik lortu. Eta tantu berria. Baionako ordezkarientzat. 16 eta 11. Garbizu ere bai, oso ondo moztu du Frigerio, berriro bera entzat aukera, ondo erantzun Garbizu. Eta azkenik, lortu dute Argentinarrek, tantu hau beraientzat izatea. 12 eta 16. Frigerio sakean. Pelota probatzen ari da. Eta oraingo guai. Oso justu iritsi da dena denona izan da. Barriro Bizozero, Lasarte, Bizozero errebotean. Lortu du jasotzea, oso errebote zaila zen. Bizozero oso ondo. Bizozero oso ondo. Bizozero oso ondo jokatzen ikusten dugu. Frigerio. Iritsi egin da. Lasarte azkenik Frigerio berak galdu du tantua. Oso ondo jokatu du pelota hori, ikus dezagun berriro. Hor duzu Frigerio, iritsi egin da Lasarte, eta gero Frigerio huts.
tantu polita, 17 eta 12. Badirudi pelotariek atxeden hartzeko asmoa dutela eta guk ere horretarako ere aprobetxatuko dugu. Berriro zuekin Gasteizko Maitena trinketetik 17 eta 12ko emaitzean utzi zaituztegu eta tantua oraingoan ikusi ahal izan duzuen bezala Argentinarrentzat 13. tantua. Beraz 13 eta 17ko emaitza dugu orain. Dituzue Argentinarrak berriro pelota probatzen. Frigerio sakean. Eta berriro lortu dute pelota sarera sartzea. 18 eta 13. Bizozero errebote zaila zuen eta ez du lortu bueltatzerik. Beraz, tantu berri bat, hor ikusten dugu 19. tantu hau, hor dute Bizozero errebote hori harrapatu nahirik, baina ez du lortu eta 19 eta 14. Sakez. 20. tantua, sakez lortu dute frantziarrek. Eta berriro, lasarte. Frigerio, fraile oso ondo asmatu du. Oraingoan bai, aire ondo sartu da eta gainera pelota oso ondo bidali du frailea. Jo eta tantu berri bat hauentzat. 15 eta 20. Sakez tanto. 16 eta 20. Bizotze dobre batean. Pelota zaila jaso du Lasartek. Garbizu. Berriro Bizozero. Ez du asmatu. Michel Garbizu ez du pelota harrapatu. 17 eta 20 berriro hurbilketa markagailuan. Eta hor duzu Argentinako aurrelaria Frigerio urrengo sake egingo duena. 17 eta 20 partidua 45 tantuta da. Oraingoz Frantziarrak aurretik dituko denaren diferentzia partida hasi denetik gutxi gorabehera antzekoa da. 3-4 tanto, hortxe dabil.
Frigerio prest. Pelota azken ibentzat, lortu dute bueltatzea. Garbizu, oraingoan ere ez du lortu pelota jasotzerik. Hor duzu Baionako atzelaria, 18-20, eta sake berri Argentina bentzat. Bizozero errebotean. Berriro errebotea. Oraingoan Garbizu. Aukera Frigeriorentzat. Aire zondo Garbizu. Bizozero. Garbizu. Frigerio. Errebote zaila. Iritsi egingo da. Azer nolako errebotea jasoko duen. Oso ondo oraingoan Frigerio. Garbizu. Bizozero. Oso tanto polita ikusi dugu eta azkenik hain errebote zaila jasotzea lortu duen Bizozerok bera ez du lortu azken pelota hori bueltatzerik. Ja, berriro ikusteko aukera dugun azken tantu hau. Hogeita bat eta 18 hemen dugu. Oso tanto polita izan da. Baina hortxe amaitu da hau. Patrick Lasarte sakera. Ondo oraingoan ere Bizozero. Eta oraingoan ez du harrapatzerik izan. Pelota oso bizi etorri zaio. Eta Frantziarentzat tantu berri bat. 22 eta 18. Patrick Lasarte. Tantu berri bat Frantziarentzat oso ondo jokatu du hor Lasartek. 23 eta 18. Bost tantotako diferentzia, partiduan zehar egon den diferentziarik handiena, oraintxe. Huts Garbizu. Eta 23. Hor duzuen Garbizu. Argentinak 19, Frantziak 23. Gauzak oso parean daude, naiz eta berdinketarik ez eman, partida hasi denetik diferentziak mantentzea lortzen dituzte bi talde hauek. Beti ere Frantziarrek jarraitzen dute aurretik, baina ez dute lortzen diferentzia gehitzerik. Frigerio izango da, sake egin beharko duena. Ondo moztu du Lasartek, iritsi egin da Frigerio. Oso pelota zaila jaso du hor, berriro Frigerio. Lasarte eta tanto. Borroka polita ikusteko aukera izan dugu aurreko une horretan.
Hemen dugu azken tantua. Hor, Lasarte. Eta pelota aurrelaria eta atzelarien tartean geratu da. 24 eta 19. Hor, elkarri traba egin diote. Pentsatzen dugu epaileak berriro egin beharko dela, aginduko dela, bai alaxe da. Beraz, Patrik Lasarte aterako du sakea. Utsa Garbizu. Pelota teiatutik bueltan etorri zaio eta ez du harrapatu. 20 eta 24. Frigerio. Errebote zaila jaso du Bizozero. Lasarte ondo erantzun du Frigerio. Oraingoan Garbizu. Frigerio. Garbizu, Bizozero errebotean. Garbizu. Frigerio. Errebotean Garbizu. Bizozero. Eta ez zaio gauza nahi bezin ongi atera oraingoan Garbizuri. 21 eta 24. Berriro hurbilketa dugu markagailuan. Bizozero errebotean. Lasarte ondo moztu du. Frigerio Frailera. Eta tanto. Frigerio oso ondo asmatu du Frailean eta Lasarte ez da iritsi. 22 eta 24. Hor dugu berriro. Tanto horren amaiera. Egia esan pelotak Frailea jotzen duenean oso zaila jartzen da pelotarientzat hori bueltatzea. Frigerio. Garbizu. Tantua Argentinarentzat. 23 eta 24. Bizozero errebotean. Eta tantu berria. Oraingoan Frantziarentzat. Pelota sarera sartu da. Eta beraz tantua. 25 eta 23. Garbizu. Errebote zaila, lortu du jasotzea. Lasarte, berriro, errebote zaila, Bizozero entzera oraingoan ez. Aurrekoan lortu badu oraingoa oraindik zailagoa zen eta oraingoan ez du lortu. 26 eta 23. Argentinarrek ez dute lortzen markagailuan berdintzea. Lasarte ondo. Baita Bizozero ere. Berriro Frailea, Frigerio. Berriro oso ondo asmatu du Eduardo Frigerio Frailea. 24 eta 26.
Frigerio berriro, sakera. Eta baionarrak prest. Garbizu Frigerio, lasarte, Bizazero ez da iritsi. Bizazero justu ezkerrean zegoen pelota eskubira, eskubiko hormaren kontra joan da, eta 27 eta 24. Ordu zuen, Ricardo Bizazero. 37 urteko gizona. Esan bezala, urrezko domina askoren jabe. Hain zuzen ere, Uruguai 76an, Donostia 70an, Uruguai 74an, Biarritz 78an, guzti horietan urrezko domina irabazi zuen. Argentinarrak kantxan ditugu, frantziarrak falta dira, eta hor duzue, oraingoz markagailuak erakusten digun tantegoa. 27 eta 24, frantziarrak aurretik partidu hasi denetik. Patrik Lasarte, sakera. Lasarte berriro. Bizazero iritsi egin da. Garbizu errebotean. Oraingo Frigerio. Garbizu. Bizazero erentza. Lasartek bera. Lasarte oso aukera polita zuen. Pelota horri ondo erantzuteko. Baina behera joan zaila, hor duzu. Garbizuk bueltatu, baita Bizazerok ere, eta ezkerrez, Lasartek behera. Beraz, 25 eta 27. Frigerio. Berriro Frigerio, baina ez berriro. Barkatu, falta Frigeriok egindakoa. Juezak horrela agindu du, eta sakea frantziarrentzat. Bizazero, Raimon Garbizu. Lasarte moztu. Bizazero. Garbizu errebotean. Oso justu. Lasarte. Bizazero errebotean. Indartxu. Oso ondo aurretu du Garbizu. Oso ondo gainera. Atzetik, Frailera botana izan du, baita bota ere. 29 eta 25. Lasarte. Lucha Bizazero. Oraingoan ere ez du asmatu Ricardo Bizazerok. Tantu berria frantziarrentzat, berriro diferentzia 5 tantotakoa dugu. Eta martxa honetan jarraitzen badute bintzat, garaipena frantziarrentzat izango da.
Errebote zaila, Bizozero ez du jasotzerik izan. 30 eta 25 hor dugu. Frantziarrek lortu duten 30garren tantoa. Lasartek indartsu atzera. Eta Bizozero ez du jaso. 31 eta 25. Zaila, Lasarte berak ez du harrapatu, ez da Garbizuk ere. Izan ere hor Fraile inguruan jodu, ez usten harrapatu ditu egia esan frantziarrak. Eta tanto iruditan dituzuen gizon horientzat. Berriro Ricardo Bizozero. 32 eta 26. Diferentzia Frantziarren aldekoa. Eta Patrik Lasarterentzat. Sake berri bat egiteko aukera. Hor dituzue, Argentinarrak. Egin duen berriro Ricardo Bizozero, aurreko pelotakadan oso ondo asmatu du Frailean, dena den Lasartek harrapatu egin dio, eta gero huts 33 eta 26. Ez da gustolari Argentinarren atzelaria. Ondo asmatu du Garbizu Frailea, baita iritsile Frigerio. Eta ze tanto polita ikusteko aukera izan dugun oraingo honetan. Hor duzue tantua, Frigerio, Lasartek harrapatu egin dio. Gero lurrera etzanez Frigerio, baina alferrik, ez baitu jasotzerik izan. 34 eta 26. Patrik Lasarte. Pelota zaila utzi dio Lasartek Garbizuri. 27 eta 34. Iruditan Garbizu genuen. Tantu berri bat Frantziarentzat. 35 eta 27. Ondo asmatu du baina Frigerio, aidez moztu du Lasarteren sakea. Ezin du atera zaio egia esan. 28 eta 35. Ezin hobe atera zaio bai. Frigeriori erresto. Pelotariak nekatu xamar dabiltzela dirudi. Gogoratu partidua 45 tantotala dela. Eta unuretan markagailuan 28 Argentinak, 35 Frantziak. Partidua duela 50 minutu inguru hasira.
eta Maitena pelotalekuan, Maitena trinketean, hau esan da. Sarrera ona, jende asko bertan. Frantziarrak pelota probatzen ari dira berriro, Argentinarrek beste bat aukeratu baitute. Eta Frigerio berriro sakea. Probaketan jarraitzen dute. Oraingoan bai. Errebote zaila azkenik. Gertatu zaio ez du aidez harrapatzea lortu azken momentuan. Errebotean itxarotea pentsatu du, baina tantu Argentinarrentzat. Eta azer, nolako pena Frigerioren huts hori. Etzen batere zaila, oso konfiaturik sartu da gainera. 3 tanto jarraian egitea lortu dute Argentinarrek, baina oraingoan berriro txanda Frantziarrentzat. Lasarte sakela. Ez du harrapatu Lasartek. Hogeita hamar eta hogeita hamasei. Eta sake Argentinarrentzat. Oso ondo asmatu du hor Garbizuk Fraidea. Frigerio hori ordea teatu gainetik pasa zaio. Eta berriro, tantua Frantziarentzat. 37 eta 30. Pelota bonita jaso du Galbizu. Eta azkenik hutsa Ricardo Bizatzero. 38 eta 30. Partidu hasi denetik diferentziarik handiena oraintxe, Frantziarren alde. 8 tantotako diferentzia handi samarra. Partiduko une honetarako. Eta hor duzue, irudietan Ricardo Bizatzero. Bitartean, Lasarte prest, sake berri baterako. Ez du asmatu Lasartek eta ez da ere bere atzelariak. 31 eta 38. Frigerio. Raidean eta tanto. Bizatzero bidalitako pelota Rainera joan da. Eta Lasartek ez du harrapatu. 32 eta 38. Badirudi berriro Argentinarren txanda dela. Hor ikusi duzu. Oraingoan pelota gainera etorri zaio Lasarteri. Garbizurentzat uzteko asmoa zuen. Hor duzue. Bizatzero errebotea. Azken momentuan salto egitea pentsatu du,
baina pelotak beraregan jo du. Eta tantu berri Argentinarrentzat, 33 eta 38. Ondo moztu du, oraingoan Frigerio. Ez du xamar ibili da Garbizu aurreko pelota bueltatzen, ezin etorri zaio egia esan Frigeriori. Eta oso ondo lortu du azken tantoa, 34 eta 38. Frigerio gauza bera egin du. Berdin erantzun dio pelotari failera bidaliz, hor duzu, Ze ondo sartu duen pelota eta Lasartek noski horrelako kasuetan ezin ezer egin. 35 eta 38, hurbilik eta berriro markagailuan. Hutsa, Garbizuk ez du pelota harrapatu. 36 eta 38 eta badirudi emozioz betetako partidu amaiera bat ikusteko aukera izango dugu. Oraingoan Hutsa Frigerio. Pelotari mozteko asmoa zuen, baina ez du harrapatu. Hor duzu, Eduardo Frigerio. 39 eta 36. Zazpitan toketako diferentzia, une batetik bestera, 3 tantotako izatera pasatu da. Hutsa berriro Frigerio. Oraingoan pelota txapapera bidalidu. 40 eta 36. Argentinarren erreakzio horren ondorioz berriro aukera Frantziarentzat. Jokua eten egin du epaileak eta tanto hau errepikatu egin beharko dute. Ez, Frantziarrei eman die tantua. Garbizu iritsi egin da, baina bi botetan eraman du epaileak adierazi duenez. Eta berriro sakearekin Argentinarrak 37 eta 41. Hutsa Ricardo Bizozerok berriro. 42 eta 37. Partidua 45-era. Ez du harrapatu oraingoan Garbizu. Tantu berri bat Argentinarrentzat, 38 eta 42. Bi bikoteak ere txandaka dabiltza, berriro atera beharko du. Gogoratu ezkerretik eskubira egin behar dela sakea. Ez du lortu Frigerio pelota mozterik. 43 eta 38. Frantziarrak garaipenetik geroz eta hurbilago. Bi botetan jaso du pelota Bizozerok. 44 eta 38.
eta badirudi partidu honen amaiera geroz eta hurbilago dugula. Patrik Lasarte. Ez du harrapatu, bote luzea egin dio Garbizuri. Honek ez du harrapatu, 29 eta 44. Utsonen ondorioz amaiera. Frigerio huts egin du azken pelota horretan. Eta ondorioz Frantziaren garaipena. Frantziak 45, Argentinak 29. Hor duzue, azken tantoa. Frigerio, Lasarte eta Frigerioren hutsa. Honen bestez, amaitu da partidua. Amaieran Argentinak 29, Frantziak 45. Ordu bete inguru iraundu partiduak. Partidu hasieratik Frantziarrak aurreratu dira markagailuan 5 eta huts. Geroz eta diferentzia handiagoa lortuz joan dira. Dena den erreakzio txiki bat izan dute gero Argentinarrek. Eta horrela, partiduaren ia puska luze batetan behintzat, 3-4 tantutako diferentziarekin joan dira bitalde hauek markagailuan. Amaiera aldera berriro Frantziarrek gogorrekin diote, eta partiduko diferentziarik handiena 28 eta 31 izan da. 7 tantotakoa, hain zuzen. Berriro ordea erreakzioa Argentinarren aldeko izan da, 2 tantotara jarri dira, 36 eta 28, baina azkenik Frantziarrek ez dute barkatu eta partidu guztian eurak izan badira aurretik, amaieran ere horixe izatea lortu dute. Amaieran, Frantziak 45, Argentinak 29. Saiatuko gara elkarrizketaren bat egiten, Ana Izpiri gure lankidea badiru dior pelotariren baten inguruan dugula eta horrela bada, Ana aurrera. Ricardo Bizuzero dugu gurekin. Ea kamarara hurbiltzen gara pixka gehiago eta Ricardo Bizuzeroren irudi garbiago bat eskaintzeko modu den. Un poquito más aquí, Ricardo. Sí, gracias. Ricardo Bizuzero, el partido de hoy ha sido verdaderamente difícil, ¿no es así? Sí, hoy no jugaron muy bien. Nosotros no jugamos bien. Mi compañero Robito fue muy mal, así que fue muy difícil. ¿Qué os ha sucedido? ¿Que los contrincantes eran muy superiores o que no habéis tenido buen día? No, ellos fueron muy bien. Nosotros creo que jugamos bastante mal. Entre el público se comentaba hoy que el partido de hoy era una final anticipada. ¿Piensas que efectivamente el fin de semana próximo la Chapela, el campeonato de Sare, se jugará entre la selección argentina y la francesa? Bueno, pienso que sí, que vamos a llegar a la final los dos, así que vamos a jugar la revancha este partido. Por tu parte, tienes ya muchas medallas de oro en tu haber y además eres un jugador, un pelotario que practica muchas especialidades. ¿Cuál de ellas prefieres? El Sare. El Sare. Sí. En cuanto a los pronósticos, ¿crees que Argentina este año se llevará 4 medallas de oro como se llevó en el Mundial del 82? No sé, yo no hago ningún pronóstico. Muchas gracias, Ricardo Bizuzero. Gracias a vos. Ricardo Bizuzero hori, egia esan errebantxarako aukera izango dute, izan ere bi talde hauek izango dira segurazki finala jokatuko dutenak. Ricardo Bizuzero eta Eduardo Frigerio gaur baino hobeseago jokatu beharko dute sare modalitate honetako txapela lortu nahi badute behintzat. Gaur huts asko egin dituzte, Frantziarrek egia esan hobe jokatu dute, ziurrago, Fernandito, eta hor dute ondorioa. Azkenik, Frantziak 45, Argentinak 29, eta Ana Izpiri, beste elkarrizketaren bat baduzu hor, beraz aurrera nahi duzunean. Dagoeneko ez dugu Frantziako bikoteko jokalaririk geurekin, baina uste dut hemendik momentu labur batera izango dugula Garbizu
Patrick, hemen dugu eurekin. Patrick Lasarte. Patrick Lasarte, ¿qué tal os ha ido el partido de hoy? Por fin, después de... Es igual, Patrick. No comprendo. ¿No entiendes? No. ¿El partido os ha resultado fácil ganarles a los argentinos? No es fácil, no. No, los argentinos son muy buenos. La final probablemente la jugaréis también contra Argentina, ¿no es así? No sé. ¿Piensas que podréis